Esan bezala, Nerea Mendizabalen liburua, Kira Jirafa eta Haserrearen diamanteak da, bere izen eta abizen guztiarekin, eta esan usaina, labetik atera berriko usaina, zoragarria da, ez da? Boiurra badu, baina... Arben da honan ez da bakala, baina bai. Zure 3 liburuak ezagutu nahiko genituzke urren ez urren, eta, batipat honetaz ere bai, ez? Gehiago jakin, aurkeztuko zein dizkiguke, behar bezala? Zira baten elkarrekin hasi familientzako gurasoei beira idatzi nuan, bigarrena berriz jirafa hizkuntza irakaslei beira gehiago, ikasleekin lan bertan, dinamikak eta proposamenak, gauza guzti hauek lanketak egiteak orduan ikasle, baina irakasleek bereekin ikasten edo praktikatzen jundik ezen. Eta ingontan ipuin formatuan sartu naiz, eta, ipuin formatu hontan, umeentzako ez da badirudi ipuinak idazten dianean ipuinek, umeentzako pentsatzen deula, baina, ume zein helduentzako izan daitezke azkenean haserreak eta denok dauzkau, aurrak eta helduak, eta hori irantzeko protesto bat bezala izan da, ez da ipuina. Zu gehiago mandoia, arraizoi dut, 5 axola, ezin dut horrela jarraitu, nortzu diemengo protagonistak? Gorka eta Naia, aita alabak dia, afaia prestauta eta afaltzea deitzen dienean, eta jostaiuak eta gauzak eta hankazgora daudenean, iskanbila murgeiluta sartuta dauden, aita alabak dia, nolabait guraso seme alaba izan daitezkenak, irakasle ikasleak, helduen arteko errepresentazio bat bezala dago, ez da? Eta orokorren hori die esaten dienak? Tirabira bat sortzen da, eta azkenean bizio bat... Esateztianak. Eta ez dianak. Baina, barruan dauzkagunak eta hortxe, ambientean, ez da, usaindu ditzazkegunak. Ambientean usaindutakoa, eta, hori barrun dituna, baina kasu hontan haserrea edo olakoa txartzat hartzen da. Eta, hemen jartzezu diamantea, kasu hontan diamantea ona, nola lotu ditzezu bi gauzeok hemen? Nik uste emozio desatseginak orokorrean ez zaizki gustatzen eta kendu nahi izateitxeu, ez da? Eta haserreak esango nuke bereziki ez dakala fama bate ona, ez da? Kontua da, emozio bakoitzak mezu bat ematea datozkigula. Eta haserrearen kasuan ere, ez da? Iganean esaten, oiztazea, zurekin bakarrik pentsatzezu, afaria prestaude 3 pertsonantzako behar bada, ez da? Eta batek, erdia baino gehiago jaten balimao, oizta! Claro, haserre horren eta pentsamentu horien atzean egon daiteken diamantea izalaike ze mesu, ze balore, ze aspektu zaindu nahian nabila inezenean esaten egoiztazea, jaion ezultzako nahizula dana. Berbada nik nahi dut beste ona ere kontutan hartzea, zaintzea, detaileak izatea besteekin ere, ez bakarrik norberak. Eta hori balore bat da niretzako, besteak ere aintzat hartzea. Egoiztazea esatetenean, horren atzean nire diamante bat edo nire balore bat dago. Besteak ere aintzat hartu itzagun. Baina honei buelta ematen baino, egoiztazea, inaizenean pensaten zuri, eta zu behar bada hartu ezunean, parteik handiena, segurazki, zuke momentu hortan, zure gozean arabera, edo zure guztuen arabera, zen zu, edo etxeago hartu, beste batzuk ere bendikan jateko zeudela, eta, zuri behitu diozu, eta hori ere diamente bada, zezalgea esaten norbere bere burua zaindu, eta norbere bere burua erreparatzea, ze batzutan besteekin nahi geha hor gehien bolkatzen. Horre ere badau beste diamante bat, kontu da nola ustartzen ditugun bi diamante hauek, ez da? Egoera honen aurrean nahi deunean, zirei behitu eta besteana ere, inkluitu dezagun. Horrela ere ez dakit honekin bat datorren, baina betidanik erakutsi izan zaigula ez gauzakitea edo ematea ezeren truke bueltan, baina hori benetakoa da, benetan espero izaten da, eta horrek sortu dezakezuk esandako elkarrezin ulertu hori? Nik uste denok gizaki bezala, eite jugula gauza asko, eta eite jugunean guztoz, barrutik gertetzen zaigulako, eta ezer jasotzearen espero izan gabe.
baino eman, eta gero nik konturatzen ba naiz, edo niri percepzio baldin bada, hemen nahi noiz eman, baino niriak ez du importa, edo nik ere behar dut eta niria egitza. Baloratu gabea dao, eta bar. Eta orduan hor ja hasiko naiz, raiatzen, eta orduan, bai ematez, baino besteak ere eman diezadala, ez da ba? Eta bueno, datu horiek importanteak dira, ze batzutan igual, ematen nahi naiz, eman nahiko nukena baino gehiago. Eta orduan, asarre hori, informazio hori ematea dator, bai, nerea, ematen aizea, eta jarraituko zu ematen guztoz, ze horrek oniteit, baina hemen zerbaitek ja molestatzen edo raiatzen hasten mazait, txoin, diamante hau ere interesantea da, zaintzea